Duela aste bete Bilduk, egindako salaketa gogorraren ostean, hainbat eta hainbat erreakzio eta komunikatu suertatu dira. Azkenekoa, atzo Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailaren eskutik etorri zen. Honek guztiak, jaso ditugun bestelako informazio batzuekin batera, duela aste bete egindako salaketan berresten gaitu. Labur bilduz, hauek ziren mai gainean jartzen genituen elementuak. Promotorak gehiegizko baldintzak edo klausulak ezarri dituela eroslek sinatu beharreko kontratuetan. Gogoratuz, pertsona hauek babestutako etxebizitza bat edukitzeko eskubide osoa dutela. Etxebizitza promozio hau kooperatiba erregimenaren bidez eraikitzen dela esaten bada ere, kooperatiben filosofiatik urruti dagoela esaten genuen. Erabaki guztiak promotorak hartzen baititu. Arriskuaren ehuneko ehuna sasi kooperatiba honen bazkideen bizkarraren gainean erortzen dela. Bilduk egindako lehenengo salaketa horren ostean hainbat gertakari izan dira. Alde batetik, promotorak guk salaketa egin eta berehala dagoeneko sinatuta zeuden garantia polizak bertan bera utzi zituen eta dokumentu berri bat aurkeztu zuen. Bigarren dokumentu honetan, arduren banaketa bat ematen zen, hau da, aldaketa nabarmenena, baina aldaketa positibotzat hartzen bagenuen ere, honek gure susmoak berresten zituen. Promotorak, azaroren 13an agiri bat kaleratu zuen, bertan bi elementu nagusia aipatzen ziren, bata, kontratuen atzean Eusko Jaurlaritzaren tutoretza zegoela eta bigarrena Bilbao Ria 2000ak emandako pausu guztien berri zuela. Lehendabiziko elementua ezerezean geratu da atzo bertan Eusko Jaurlaritzak kaleratutako oharraren ostean, zeinean zehazki esaten den ezin dela inongo kasutan esan, bazkide hauek sinatzen duten kontratuak Eusko Jaurlaritzaren babesa edo tutoretza dutenik. Bigarren elementua, hirigintza saileko zinegotziak ezeztatu zuen aurreko asteko aholku batzordean Bilduk honen inguruko galdera zehatza egin zuenean. Beraz, lehendabiziko gauza zera da, hemen norbait gezurra esaten ari da, argi eta garbi. Denbora aurrea doan enean eta erreakzioak ematen diren enean, gero eta zalantza handiagoak ditugu gai honekin. Dagoeneko bi administrazio dira, Udala eta Eusko Jaurlaritza, ezikusiarena egin nahi dutenak. Batzuk nik ez nenkien ezer, esaten dute, eta beste batzuk ordea, gai hau ez da nire eskumenekoa, diote. Bai argudio bat zein bestea lotsagarriak direla deritzogu. Lotsagarria benetan. Eta ez hori bakarrik, uste dugu gainera jokabide honekin agerian usten ari direla iruzur baten aurrean gaudela. Administrazio hauei gogoratu behar diegu, aipatutako Orubea Garellanorena Bilbao Ria 2000-aren jabetza izan dela duela urte bat arte. Bai Bilboko Udala eta bai Lakoa erakunde honen parte dira, presidente Azkuna alkatea bera delarik. Bilbon kokatutako dagoen Orube batez ari gara eta baita babestutako eta tasatutako etxebizitza bat eskuratzeko haien ilusioak jarri dituzten 600 pertsonaz ere. Eta horrezegatik gure buruari galdetzen diogu. Administrazio hauek hain larria den eta hainbeste pertsonari kalte egiten dion afera batetatik kanpo geldi daitezke inolako ardurarik gabe, Bilduk argi dauka administrazioak direla pertsona hauen guztien interesen alde egin behar dutenak, hauen defentsan atera eta gertatzen ari denaz arduratu behar direnak. Horrezegatik, Udal talde gisa, batzuetan hain berritsua den eta oraingo kasuan hain isilik dagoen Iñaki Azkuna jauna, Bilboko alkatari esaten nahi diogu gai honetan inplikatzeko.
eta beharrezkoak diren kontrol mekanismoak ezartzeko. Behingoz, promozio honen baitan dauden zalantza hauek argitu daitezen. Pertsona hauek guztiek babestutako etxebizitza bat izateko eduki beharko luketen eskubidea urratu ez dadin. Etxebizitza hau eskuratzeko ordainduko duten prezioa Eusko Jaurlaritzak ezarritakoa izango delarik. Euro bat gehiagorik ez. Ez dadira gertatu Gasteizen bezala kooperatibako gestoreek eraikuntza lanak gehiagizko preziotan afinak ziren batzuei enkargatu eta gero etxebizitza prezioa 80.000 eurotan igo zen, azkenik udalak soberan zeuden zenbait lonja eta garaje erosi behar izan zituen. Jarduera honetan 900.000 euro utziz. Aurreko astean esaten genuen bezala, orain da neurriak hartzeko momentua. Beraz, kooperatibistei deialdia luzatzen jarraituko diegu. Antolakuntza eta mobilizazioarekin jarrai dezatela. Hau baita bide bakarra haien eskubideak bermatuak izan daitezen. Bide honetan bildu izango dute lagun.